Labora banaiz, Laudiokoa, eta azken bola honetan umentzako abestiak egiten, ikuskizunak, eta nahi baldin bazuen ere lana ikusi, jogogune.eus web horrian ikusiko duzue, eta edo bestela sare sozialetan hor bizi naiz. Niretzat oso garrantzitsua izan zen, Laudiokoa naizenez, Laudioko institutoan nengoela ikasten, bapatean zegoen garai hartan Falcon Crest telesaia, eta hor institutuko gazteok azken urtekoak egin genuen ikuskizun bat, eta deitzen zan Eusko Crest, eta nik egin nuen abokatuz eta maritxuz. Osak, handik esan nuen, maritxua naiz, eta aurrera. Erreferente emakume bat, niretzat gertukoa da gaina, agian ez da oso ezaguna, baina Laurita Zeles deitzen da, Malagakoa, Marbellakoa, baina bapatean etorri zan Euskadira, Euskal Herrira, eta ezagutu zuen bere bikotea, hasi zen euskara ikasten, eta bizi dira Karrantzan, eta Karrantzan daukate proiektu oso interesgarri bat, Mutur Beltz izenekoa, eta lan egiten dute ardi beltzekin, mutur beltzeko ardi zeatipoarekin, eta oso potentea da bere haien proiektua, bere haien lana, zaintza, natura, batean kanpotik etorritako pertsona ere euskeraz egiten, osak nik asko baloratzen dut, eta nik Laurita Zeles asko maite dut. Asko balio dut.